Pasatako asteburuan Basotik itsasora dokumentala estreinatu zen eta hura ezagutuko dugu gaur Beñat Gereka eta Fernando Sáenz de Uharteren eskutik. Arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon. Orduan, esan dugu bai, estreinaldia izan zen asteburu honetan, ere aurre estreinaldi bat izan zen, baina pixka bat kokatzeko Gursen eta igandean eta aurreko egunean Bilbon izan zen, ez da kasualidadea Gursen estreinatu izanak, konta iguzu zergatik, zertan datza? Hala, hitza, zuretzakoa. Kasualidadez, oin dela urte bete hasi ginen honekin lanean, eta dantzazen inguruan bagenbiltzan sortzaile ezberdinak. Eta nik uste kasualidade ezberdinen batura izan dela, ez? Batik nahi zuten basoaren inguruan zerbait egin, bestaldetik topatu genuen Gurseko gai hau, eta danak bat egin zuten, eta zerbait egingo dugu, eta hortik hasi ginen bideari ekiten. Eta bai, igandean betezian, 80 urte, la retirada deitzen dioten horri, gerra zibila amaitu ondoren, hainbat Napar, Euskaldun, Frantzira joan behar izan duten, eta Gurseko kanpo horretan errefuxiatu zian. Hori oroitzeko egintzen ekitaldi hori, eta gure bertan izan ginen. Bai, dokumentala delako, tituluak izenburuak esaten du Basotik itsasora, basoan dago Gurs, eta oraingo denbora hau ere jorratzen da, Mediterraneoa, hor gertatzen dena zehatz-mehatz. Bai, nolabait ere, Basotikan eta hartu genuen guk abiapuntua Gursen, nahi genuen basoa hor zegon zea, bai, Beñatek eta esan duen bezala alako ideia bat edo, basoa eta ez oiana, bai, basoak duen alako zentzu horrekin, ilunago, ez dakit zer, eta justu, Karo, Gursen oain dela 2 urte edo gutxi gora bera egin zenian alako omenaldia edo, bai napartarrentzako eta baita Euskadetikan eta jondako alako errepublikanoak eta gudariak. Eta orduan horre jaso genitun testigantzak ziren batez be, ez hainbeste alako egoera latza bai noski bizi zutela, baizik eta elkartasuna eta kultura eta artea balio izan zula, haiek alako egoera hain jasain ezina, eramaten, bai? Eta hori nolabait ere buruan edo erresonatzen edo gelditu zen, eta horrezegatikan basoa, baina, karo, oaindikan ari da gauza bera gertatzen, nun gertatzen ari da oain basoak bere garaien eta estaltzen zuen hor gertatutakoa, eta oain estalkia edo Mediterraneoa da, edo itsasoa, eta orduan hori dana hartu genuen abiapuntu. Orduan, artea eta errefuxiatuen edo gaiak uztartzen dira hor. Hoxe. Printzipioz munduan zehar edo leku bila dabiltzan pertsonak haien lekutikan eto botata izan direlako. Hainbat arrazoiak edo direla medio. Bai, eta hori, gehiemak bitere atentzioa dituzigun hasiera hortan, hori nola egoera latzoietan kantatzeko elkartzen ziren, dantza egiteko edo idazten ikasteko, ez? Bereien artean. Solidaritate ikuspuntu hori bazeon eta gehiemak horrek dituzuen atentzioa, ez? Historia berez latza da eta berez kontatzen da, ez? Baina kontatu behar genuen hori zerbait ezberdin hori izan, ez? Arteak eta kulturak izan zuten balioak eta oraindik ere izaten ari dena, ez? Eta orduan, gainera hori, atentzioa deitzen du, lehen hasi baino lehen aipatu egin duzu kabaret bat egin zutela adibidez. Bai, begira ez, behaien buru bat barra egiteko egoera hortan, ze bizipen izango zituzten edo atentzioa deitzen du, ez? Eta baita koreografian ere Josu Mujikak reflejatu nahi izan du puntu hori, ez? Bai, nolabait ere, nik uste bai koreografiak eta bere bidea hartu dula, dokumentalak beria, eta dokumentalian edo bastante agertzen da testigantzak, horko Gurseko, nolabait ere bertan mantentzen duten memorioa, oraingo errefuxiatu bat, Siriar errefuxiatua edo hain ondarribin eta bizi dena, eta koreografian, gauza metaforikoagoak edo egiten ditugu, poetikoagoak, musika, koreografia, hitzak erabiliz baita ere, eta nik uste bat eta bestearekin eta haien loturak izan dituztela, eta orduan bai kabareta bere zea influentzia edo izan dula zean, argazkiak agertzen dira baita ere dokumentalian, hitzak batian, baita bestian ere, musika biletan agertzen da, eta Iñaki Salvadorrek edo sortutakoa, orduan nolabait ere izan da oso sorkuntza prozesu mamitsua,
eta abiapuntuak beti nolabait ere iturri berdinatikan edo gauzak jasotzen, hainbat sortzaile jartzen direla lanien, bai, elkarrekin. Bai, artea bere osotasunean, dantza, musika, argazkilaritza mota asko daude hor. Bai, adar ezberdinak izan ditu, paralelon jondienak, baina era berean uztartu dira behen artean, ez? Orduan, hiru elementu ezberdinak, hirurak josi dira, ez? Alde batetik, beraien egoera arintzeko eta baita protesta moduan, ez? Espresio moduan, adierazpena. Bai, nolabait ere haiek esate zuten Gursen, infernua ez da zuzkoa, baizik eta lokatzezkoa, bai? Baina lokatza bera, haien sufrimendua zala, baita ere, artearen bitartez, eskulturaz edo dana, nolabait ere betetzen zutela, eskultura bastante erreibindikatiboak eta egiten zituztela, holan edo dekitzeir edo alako izarra, 5 puntetako izarrak egiten, alako gauzak, bai? Koruak nolabait ere, baita ere musika, ez etzan edo zein musika edo kantatzen zana, baina, bueno, baita ere Gursen edo hainbat, nolabait ere gerrak edo ematen ditun alako komila artean alako, nola esaten da, sikinkeri edo bai, nahi ez ditun pertsonak edo ez dakit zer bota, leheno republikarrak izan zian, baina gero hijituak, homosexualak, noski juduak, pilo bat, bai? Eta nolabait ere guztiak eta bertan kontzentratzen ziren alako eremu esparru horretan. Hor gero azken finean bizitza bazegoen, naizek eta bizitza oso kondizio latzatan, eta bai hor agertu zen bai kabareta, baina baita ere horixe abez batzak. Ikaragarria zen bai nola haien artean baita ere ikastaroak eta ematen zituztela idazten frantsesez, gaztelaraz ez dakit zer irakurtzen, eta hori batzuetan giltza zen hortikan ateratzeko. Haiendako gorde baino, konpartitu guztiokin, eta orduan giltza hori guztiek zuten hortikan alde egiteko, bai? Eta hori kristona zen. Hori Gursen eta nola erlazionatzen da oraingo egoera honekin? Bueno, egoera nahiko antzekoak dira, ez? Hemendik joan ziren da baina hona datoz aurkako denazkoak. Bien kontakizunak entzun da, bueno, bai, eremuak aldatu dira, baina azken batean basea berbera da. Bere etxetikan behartuta bidali edo alde egin behar izan duten pertsonak, ez? Bidea dena delako agoniez, itxasoz edo aldan bezala, ez? Eta nik uste horrek elkartzen ditula, nahiz eta leku batutik datozen edo beste batera joan, ez? Nik uste base hori berbera dela eta konparaketak berez sortzen diala. Izan ere, gure gigantografiak, alako argazki erakusketa horiek, planoetan, batzuetan ez duzu ezberdintzen zein dan Gursekoa eta zein dan oraingua, ez da? Gauza, hain berdina denez, batzuetan argazkietan eta guztiak txuri beltzian eta daudela, bastante antzekoak direla, bai? Naiz eta 80 urte tartean izan. Eta baita ere errepikatzen dela baita ere, kontatzen ziguten, Frantzian bere garaian ere, gizarteak ez zituela jaso, askok ez zituzela jaso behar bezala edo eroseloz behiratzen zituzela eta gaur egun ere, zer esanik ez, nola dagoen egoera. Esan duzue kontatzen dela elkarrizketen bitartez, bai, zer erremintak erabili dira? Bai, elkarrizketak badaude, relatori pixkat kontatzen dutenak, baina horrez gain bai erabili dugu argazkilaritza, dantza, musika, poesia ere erabili dugu. Metafora puntu hori ere mantentzen saiatu gara, ez? Pixkat guk ere arte horiek erabili kontatzeko behaiek kontatzen zutena, ez? Orain dela urte bat hasi zinetela esan duzue, gutxi gora bera. Bai, urte eta pixkat gehiago agian, baina bai, gutxi gora bera bai. Egia da nola baiteria forma emoten, agian urte bat edo bai pasa dugula. Eta nolako prozesua izan da? Gure beratxua. Bai, egia da, baina, sortze prozesu guztietan eta gertatzen den bezala. Nolabait ere, aria lortu arte, nolabait ere, ari pilo bat ateatzen direla, alako zea horretatik, bai, orduan hasten zea tiro egiten, eta gauza pilo bat ateatzen dira. Eta ja, honekin ja, nolabait ere, topatzen duzunean nahi zenuena, eta hau da nahi genuena, baina egia esan da, bastante kontent gelitu gara maitzarekin. Gehien bat bitaren, esan aldatzen joan gara, baina
azkenengo ideia horret, eta buruan genduna, bueno, azkenean nik uste nahiko fiel izan gara, eta lortu deula buruan gendun hori plasmatzea. Bai, eta gero, esan behar dugu nolabait ere proiektu honek etzula aurrekonturikan eta hasiera batian, baizik eta gero pilatu behar dituzu baita ere sosak hori egiteko, eta nola egin, eta baliabideak, eta orduan hainbat bide lagun izan ditugu baita ere tartean, eta nik uste eta aipatu behar ditugula, bai, alde batetikan eta crowdfunding bat egin genuen dokumentala bukatzeko, eta hor ikaragarrizko ez da bakarrikan dirua, baizik eta energia. Hor ikusti hainbat... Gursen sortu zen solidariade energia hori, baita ere sentitu izan dugu, ez? Kampaina honekin. Egia esan, leku guztitatik, Guadalajaratik, Kataluniatik, Espainiaz kanpo ere, bai? Ez dakit. Bai, kristona, eta hori oso polita izan da, eta hori energia bezala eta hori horrekin bukatzeko irratira joan pizkatxo bat proiektua hauendikan egiten ari zela kontatzeko, eta jendia holan deika eta ez dakit zer eta begira, nere aitona, ez dakit zer, hori benetan oso polita izan da, bai? Baina, alde batetik hotzara utzi izan dela batian edo gure alboan laguntzen, batez be oraingo egoeran edo kokatzeko, ter de memoire de lut, gursen edo ibiltzen direnak memoria hori mantendu nahian, eta bisitaldi gidatuak eta hainbat ekitaldiak egiten, hasieratik eta izan dira gure alboan, eloraldia bera, festivala hasieratik eta egintzun apostua. Beraz, bai, nolabait ere halako bide lagunak edo aurkitzea eta sentitzea batez be oso lagungarria dela. Eta erantzun positibo hori estreinaldietan edo aurre estreinaldian antzeman egin zenuten? Bai, nik uste banituen nire dudak, azken batean egiten zoaz, da horren beste pentsatun zu horretan, batzutan dudak ere sortzen zaizizu, baina egia esan, eta gehien bat gustatu zaidana izan da, zerbait ezberdina izan dela. Eta ni horrekin egia esan, erabat bete nautze, ez dut zerbait berdina egin, beste ikuspuntu batetik planteatu dugu eta jendek hori jaso izan da, nik horrekin gelditzen nahiz. Bai, gero aukera izan dugu nolabait ere biak batera, Zarautzen eta aurre estrenaldia bakarrikan dokumentala, hortikan ja alako erantzuna jaso dugula, Bilbon bi gauzak batera edo nolabait ere eguerdian ikusi dokumentala eta gero gauian ikusi koreografia eta jendeak beste hausnarketa bat egin du horrekin eta orduan, ze ondo, gustatzen zaigu, orduan nolabait ere halako erantzuna benetan nik uste oso positiboa izan dela, eta gogo pilo batekin eta mugitzeko. Ideiaren sormena edo lehendabiziko txinparta hori, zer izan zen edo bi gauzak agian ez dakit gai sozial hori mai gaineratzea edo artearen garrantzia nola... Zaila da esatea, nik uste zen lehengo pizkarri hori, baina nik uste hori zala nolabait ere hor bazegoela zerbait edo egin nahian, guk beti dantzaz bezala saiatzen gara, beti antzokitarako edo ekoizpenak egiten, baina beti saiatzen gara kanporako edo leku ohikoak edo ez diren lekutarako eta ekoizpenak egiten, gizarteratzeko hau giltza zen, nolabait ere hainbat gauzak eta jorratzen zitula, eta beti gabiltzalako gai sozialak edo ukitu nahian, beraz nik uste dana elkartu zen, bainatek esan duen bezala hasiera batian, nolabait ere halako konstelazio bat izan dela, bapatian eta dana uztartu egin dela, eta oso gustora gaitu gara horrekin. Ez dugu aipatu, baina Larart egitasmoa dago hortartean. Bai, uste azken, nola denak kasualidadez jontzan, junginan egiten, baina honekin zer ez, eta orduan pixkat forma bat eman nahi izan diogu genitun adierazpide ezberdinei, eta orduan, zer egiten ez dugu plataforma bat sortzen dena bilduko duena, ez? Eta helburua da baita ere, hau sortu dugu, baina datorren urtera begira ere, beste sortzaile ezberdinek gai berdinaren inguruan, edo giza eskubideen inguruan, artearen bidez beste proiektu ezberdinak sortu nahi izango beritu, plataforma hau hor dago ez, babes hori emateko eta helburu horrekin baita ez, urtean jarraitu balitzatu. Zer da proiektu honek egin dizuen ekarpenak, zer ikasi duzue honekin? Bilo bat. Proiektu bakoitzarekin nik uste beti halako altxor bat bezalako zerbait dela eta beti ikasten duzu pilo bat, baina honetan hain zuzen ere nik uste gursen gandikan eta jaso duguna
ikaragarri mamitsua izan da, eta nik uste dia ez gara berdinak hortikan gauza hori ikusita. Baina baita ere hotz arauz eta oraingo egoera, benetan barrutikan eta ezagutu dugu. Beste jarrera bat badakagu horren aurrian, bai? Eta gero sorkuntza bera, naiz eta ni ez dakit zenbat sorkuntzaten eta parte hartu, beti badago zerbait berria, bai? Eta orduan nik uste oso gauza polita lortu dugula, nolabait ere konposatzaile bat, koreografo bat eta bertsolari bat, hiruak batera, nolabait ere gero eta nola uztartu diren gauzak, hori niretako benetan oso prozesu polita izan da eta oso erakargarria. Eta gero baita besteen eskuzabaltasun hori ez, holak adibidez, Hondarribian bizi diren siriarrak jaso gintuen beretxean, ateak irekizizkigun etxekoak eta baita bereak ere. Kontatu zigun, DP, APA, Siriatik hango egora eta Siriatik ies egintuneko bide guztia, ez? Eta bi ez ezaguni zure barneakola irekitzea bajo, egia esan, nik ez nuen espero eta sorpresa ikaragarria. Bai, eta gero haiekin orain izan garenean, hau aurkezten eta ez dakit zer, nolabait ere zerbait konpartituta bezala eta sentitzen dugu. Ez da, Beñatek zuzendu du eta egin du eta editatu du eta ez dakitzen bat egin duen zure dokumentalian, baina azken finean haiek sentitzen dute haiena bezala, bai, eta hori oso gauza polita da. Bai, eta horrek betetzen du azkenean pertsona bat, ez? Ikustea zerbait egin duzuna guztiontzako dela eta etorri izan aurre estrainaldira gola adibidez, eta hurrengunean Bilbora ere bai, kamista jantzita, iritsi da gutxinez ez, eta, azken batean hori da, elkarbanatzea bizitan harremanak sortzea da, gauza politena, eta lortu du. Hori da, lortu nahi duzuena, hori da, egin dizuen ekarpenak horiek dira ipatutakoak eta gizarteari egin nahi diezuenak, dira, hori ez, gaia maigaineratzea. Bai, hausnarketa bat, azken batean. Gu kontatzen dugu zer dagoen eta, pertsona ikusten duenak, dokumentala behin amaituta, artezala 5 minutu pentsatzeko. Eta horrekin nik uste helburu hori dela, ez, hausnarketa bat sortzea. Ikutzea, pixkat, nik uste sentimenduak eta azken finean azaleratu edo ez dakit nola egiten dugun, bai, sentimendu horiekin, baina egia da nolabait ere hori mugitzen dugula, eta ia mugimendu horrekin hausnarketa datorrela eta hausnarketa baldin badator aber gero aldaketaren bat edo eraldaketa bat edo lortzen dugun honekin. Eta gero nik uste guk nahi duguna alako ekarpen bezala, etzan guk egin dugu zerbait, hementxe gelditzeko, bai, jungo da eta bere bidaia eta bide turne izango du, baina larar eta bertan gelditzen den, eta nolabait ere babesa eta aterpea izateko errefusiatuntzako artea eta kultura erabiliz. 3 proiekzioa egin dira beraz, Zarautzen, Bilbon eta Gursen. Nun gehiago izango dugu aukera, proiekzioa, dantza, disfrutatzeko? Bihar justu Baiekasa, Baiekasen 3 ekimenak egingo dira, dokumentala argazkiak eta dantza. Ondoren dokumentala Baiketarian ikusi izango da, ondoren Maulen koreografia eta koreografia bakarrikan, 21 batean, hori Xiru festivalean, Maulen bertan, Gotanen bertan, gero maiatzan baitaren Maulera jungo gara berriro dokumentala bitan eta pasatzeko, Zarautzea bueltatuko gara baina koreografia egitera, beste festival baten barruan, eta hainbat eskaerak orain ari dira ailegatzen, bai? Oso zaila da batzuetan eta gauzak mugitzea bukatuta izan arte, bai? Eta orduan nolabait ere, bukatuta dagoenean bidali dazu teaserra edo dosierra edo ez dakiz zer, eta orduan, oin hasiko gara mugitzen, aber zen horako bidea dakagun. Talde handegi bat izan zaretela edo zaretela pentsatzen dut, ez? Hor azkenean artista pila bat, elkarrizketatuak beraiek ere, ez dakit. Alde batetik espritza, dantza zen, egia da nolabait ere, 10 dantzariak badaudela, dantzari gazteak, guk ematen diegu lehenengo aukera profesionaltasunean, eta mundu osotik datoz. Hori oso gauza polita izan da baita ere, ez dut aipatu, baina gure dantzariak, Australiako bat, Granadako bat, ez dakit Italiako bat,
guztiak bilduta, gai honi buruz, nolabait ere hori, etzekiten, noski, kasi gu bezala, guk ez genekin hainbeste, baina oso polita izan da baita ere, haien jarrera aldaketa nolakoa izan da, nola igandean gursen izan du ziren ikaragarrizko, zaparra da bazegola, justu gelditu intzan gu dantza egin behar genunean, baina karo zaparra da ikaragarria, zorua zegoen, belarra eta dana bustita, baina nahiek benetako alako indarra hori nik uste sentitzen zutela eta beharra baita ere hori bueltatzeko gursen eta zea bai. Baina, nola baita ere hori taldea dela, baina gero bi pertsona gaude dana eramateko dantza zen, txikota hementxe ikuste duzu, hau da produktora osoa. Bai, esan duzu editzioa zuzendaritza, Gure beste kideak, egia da, ONG direla, orduan hotz zarautz, laukatu, batzuetan jende pilo bat eta biltzen dela gauza konkretuak egiteko, baina ez hainbeste. Ter de memoire de lut, baita ere, beste bikatu bertan daudela, hor saiatzen ez dakit zer. Baina indarra nik uste batu dugula eta indartzu egin dugu taldia bai, polita. Bai, hor dago emaitza. Bai. Eta orduan gehiago jakin nahi baldin badugu, jo dezakegun nonbaitera, webguneren bat, sare sozialak, edo zuekin zuzenean harreman jarri. Oso euskalduna gara, gu lan egiten dugu, baina ez dugu kontatzen. Bai, hor gabe hori pixkat ikusten, nola kanalizatu dugun komunikazio bide ezberdinak. Horren nik ez dugu webgunerik egin beharko genuke, baina bestela zuzenean guri bai, edo dantzazekin, edo txikotarekin edo kontaktatuz, eta zea. Bai, dantzaz.eus izan daiteke. Edo txikota.com. Horixe, eta orduan bata edo bestia izan daiteke bidea kontaktatzeko. Ezakit zerbait gehiago azpimarratu nahi duzuen, esan ez duguna baliteke ezagit. Hombre, nik uste merezi dula ikustea, behintzat dokumentala. Orain nahi duguna da dana mugitzea, baina nolabait ere produktu bakoitzak badu bere zeak. Orduan dokumentala pasatzea askoz eramangarriagoa dela, bakarrikan dokumentala, batzuetan gero elkarrizketa bat edo antolatu dezakegu, gero koreografia osoa eramateko da pertsona pilo bat edo eraman behar direla, dantzatu behar direla, ez dakiz, hori noski garestiagoa da mugitzeko, gigantografiak egin behar dira, horrek bere zea, baina nolabait ere saiatu gara abaniko bat izaten. Orduan ez dakit nungo herriko elkarte batek eta nahi dula zerbait egitea, errefuxiatuei buruzko zerbait dara, perfecto. Gero beste herri batean eta baina sartuko dugu alako artezkenikon festival batean, hortxe dakazu zerbait. Nolabait ere, aukerak emotia edo zeini gaia jorratzeko arte eta kulturaren bidez. Oso proiektu interesgarria benetan, eta jarrituko dugu zuen lana. Nik esker. Eskerrik asko zuei, hurrengora arte. Parece esta vegetación, esta tierra aquí, todo tan verde, y decir que en estos sitios mucha gente ha sufrido. Esos republicanos españoles y también esos brigadistas que habían luchado en España contra el fascismo y que llegaron aquí a Francia, país de los derechos del hombre, y que fueron encerrados en campos de concentración. Pour éviter de s'ennuyer, ils ont travaillé à la culture. La culture a permis la résistance, comme elle permet encore la résistance. Parce que maintenant, on ne peut protester quelquefois qu'avec un morceau de musique, une danse. Lo que está pasando en Siria, en Irak, en todos esos países que otra vez hay guerras civiles, o guerras también puestas por los regímenes occidentales.
que como estamos hablando ahora es ir más tranquilos y ha pasado una bomba así y estarán ahí y la gente ha muerto. Puedes ir a la ventana y ver todo y tienes que estar muy tranquilo porque no puedes hacer nada. Que ni orar ni podemos llorar. Si me voy a salir a dónde, es que el país es para cada persona es muy importante. Beraien herrialdea utzi, bidai gogor bat egin Mediterraneo itsasoan. Aurkitu ziren, mendian, baso batean. Es lo que hay, que tenemos que hacer eso para cambiar lo que podemos de nuestra vida. Kanpamentuetan bertan jarraitzen dute, Mediterraneo itsasoan zoritxarrez pertsona desagertzen ari dira, itotzen ari dira, eta gure lema beti izan da ez ditugula pertsona hauek ahaztu nahi, ez?